Hauxe da gauza harrigarria. Holako gizon tipi batek nolako gauza handiak egin ditzazkeen. Arbola horren gainerat ez balitzigan, nork aipatuko zuen Zakeoren historioa. Nehok ere ez. San Lukek ez zuen hartaz deus izkiriatuko. Mundu guzian katiximako haurek ez zuten haren balentria ikasiko. Kipitioa bainan jardita. Oraiko Lionel Messi bezalako bat zitakeen gure Zakeo jerikotarra. Ikosazue nola kipitio baten etxerat joan den Jesus. Ez Messi bainan Mesias deitzen dugun egiazko Kristo salbatzailea. Kipien laguna da, heien salbatzeko etorria. Zakeo hori ez zitakeen bakarrik gorputzez tipia. Naiz eta bere banko kondua, loditioa edo untsa kargatua zen, herritaren ebastearen bortxaz, beste hainitz maneraz ere tipia zitakeen. Nehor harremanez tipia, bere herritarrek bazterturik baitzaukaten. Adiskide eskasez tipia, nehor ez baitzitzaion etortzen harekin trago baten edaterat. Eskerronez tipia, nehor ez baitzion onik ikusten, herriaren ateetan egiten zuen zerga biltzaile ofizioan. Bai zinez tipia zen, Zakeo, alde guzietarik. Gu ere, ez girea Zakeo batzu ardura gure bizian, ez partikulazki ebasleak girelakotz, agian ez. Baina gure biziko haratunat askotan tipiak bai, bertzeekin harreman eskasez tipiak, mundu unek gizabanakoa edo norberatasuna baizik dituelarik balioztatzen. Bizi bidez tipiak, lanaren aldetik edo egun guzietako beharren eskasean girelarik, sozietate untarik baztertuak. Ikustatez tipia, nehork ezkaituelarik egiten dugun indar edo lan guziaren zat eskertzen. Fede eta esperantzaz tipiak ere, gogoa ilun eta barne giroa lainotsu gaudelarik batzutan. Nun atsemanen dugu ba arbolatxo bat, arraotsaren erditik altxatzeko, gauaren erditik gorago ateratuta, argi zirinta baten kausitzeko. Zakeo hatik ez dago geldirik. Jesus nahi du ezagutu. Evangelioak dio, Jesus nortzen ikusi nahiz zabilala. Etzagon beraz tente-potente, baina nahi zuena lortzeko, behartzena egin zuen. Jondoni Paulok ez dauku bertzerik erraiten, jainkoak beren beterat ere manditzala, ongiaren egiteko duzuen gogoa, eta zuen fedearen egitekoa. Zuen fedearen egitekoa. Gure fedeak mugitzerat, zerbait honegiterat bultzatzen gaitu Zakeok bezala. Zakeok uste zuen, arbolan aski gora gordez, Jesus ikusiko zuela. Kontrarioa da gertatu. Jesusek du lehenik arbolaren gainean gordea Zakeo ikusi, etzuelarik oraino sekulan ezagutua alta. Eta ez bakarrik ikusi, baina haren etxerat nahi du joan, bekatoroz baten etxerat. Jesusek gure etxean nahi du sartu, gure bihotzean. Guk fedez bilatzen dugu, baina harek gaitu atsemaiten. Eta orduan dena kanbiatzen da. Zakeoren konbertitzea, gure konbertitzea.
Zuhurtziaren liburuak dion bezala, zu jauna bihotz bera zira izaki guziekin, zureak baitira, bizia maite duzun jauna. Gure burua den txipienetarik senditu eta ere, gure lehengo bizia den ahul eta hitzenetarik ikazanikan ere, Jesusek egungoari, oraikoari zo egiten du, gero berri bat ideki nahi dauku. Zainduen bestatik hurbiltzen ari girelarik, Jesusek gure bataioko indarrak berritu nahi dizkigu, eta untsa entzuten bali madugu, menturaz, Zakeok bezala gutarik bakotsak Jesusen hitz hau entzunen du, gaur zure etxean egon behar dut. Amen.